Dana egoan bakean, dana maina ziren arimea izan ezik, eta bestien bakeak berak min barria moten eutxan neskatilari. Ideak atxetik eroien golde hortza bihotzaren erdian sartzen jakon, burdina azala esango eukean. Zornatzaldeko baserritarrak ezeutxien garrauzi handirik emoten arrantzalien ondamenari, edo ezebien oraindik ezer jakingo. Ez, ez eguin jakingo. Baina jakindakoan be, orduan txeziar duen legez jardungo eguen lanean, beharrak eragin. Itxasaldeko ondamenean gora bera, gauza guztiak erauen bidean joango ziran. Bestien nahigabeak min emonarren, bakotsak geure arretak izan daroaguz. Han ikusteban mainazik aurrera txoago Anbotoko atxa, gogorra, lehorra, arrisko bihotu duna, gizonen gauzagatik ardurarik ezeutxana. Talantxe egongo ziran ajolagabe urrinaldeko gizadiak. Ez euren zereginetan bakarrik, baita euren jolazetan be. Egunerokoa da norbaitzuk negarrez dagozanean beste asko barrez egotea. Han agiri izan gainera Urkiolako baselizea. Baselizea horretan Don Antonio Miregilearen bitartez hainbat euskaldunen zauriak sendatu zirean. Hainbat saminak ezti bihurtu. Egingo dukion doneari 9 urren beroa mainazik. Antoniori bakarrik baita Antiguako amari, Izardiako eta Begoñako aribe. Durango aldean bekien nunbait albiste dongea. Zeren herriatako gizadi onak izu tabaltz egozan. Andratxoetan inoiz ez legezko jardun bizi arduratsuena.